Aupa, kira naiz, eta orain Toti Martinez DLC-aren liburu bat orkestuko dizuet. Ilargiaren alaba. Hamazazpigarren mendean, Euskal Herrian, bizi izan zen neska baten historia kontatzen digu, Madalen izena zuena. Inkisizioak, bere ama sorgintza hartu eta Logroñora eraman zuen, bertan erretzeko. Eta horregatik, liburuan zehar, Madalenen aleginak ikusten ditugu, ama askatzeko. Horretarako, hainbat pertsonaien laguntza jasotzen du. Andre Gaia haien artean. Landaren erabilerari buruz asko zekiena. Baina Madalenek bere helburua lortzen duen ala ez ikusteko, liburua irakurri beharko duzue. Eta orain, honen pasarte bat irakurriko dizuet, ea zer iruditzen zaizuen. Bueno, nahi gutxienez, interesgarri iruditu zitzaidan. Azken aste haiek, amaika horitzapen ekarri zizkioten gogora. Aztuta zituenak edo aztuna izan zituenak, baina norbere iragana du, eta horrek egiten gaitu. Inork eta ezerk ezin zuen hori horrela izan zedin eragutzi. Libura gustatu zait, irakurtzeko erresa eta etxegina izan arren, 17. mendeko bizimodua nahiko argi irudikatzen duelako. Eta hoi azken finean, gure historia da, Euskal Herriarena. Eta hoi izan da guztia gaurkoz, hurrengo liburera arte.